1994 ni hautetsi gazteritzan orduan, eta dituen. Eta nahi nuen txutuki pixkat erri hau ireki kanpoari, eta orduan behaz esekatu nuen egoaldeko erri bat. Eta galdatu nuen bateri, besteri, eta agertzen ziren erriak ziren Bergara, Oñate, Azpeitia. Eta Azpeitian zen erri oso euskalduna, euskara emaiten zena. Eta gero beraz, deitu nuen, Azpeitiara, proposatu egin nuen, harremanak sortzea, eta oso pozik hartu zuten hori. 1997an ofizialki parezkatu dira, hemen, eta Azpeitian. Eta gero izan dugu urte guziz, dakitik, 10-15 harreman. Uste dut, behar bat, orai udalek behutela behiz bultzatu, bere artean, eta bada, hiru urte dira elgartu bultzatu, ofizial kasunare behar da. Hemendik 2 urtera, 2017an izango da 30. urtemuga. Azparne eta Azpeitik elkarrekin senidetza hitzarmena sinatu zutenetik. Eta, hasierako urtetan izan zuen bultzada galdu duenez, azkenengo urte batzutan, berriz ari gara hori sustatu nahian. Eta hurrengo urtetik aurrera, pixka jorratu nahi duena da, ez udaletxe aldetik bakarrik, baizik eta baitere herriko talde eta elkarteen arteko harremanak estutzea. Bai, hemengo taldeak beraien ekintzak egin eta agertu esaten, eta Azpeitian nolakoa den ezagutu eta alderantzez, Azpeitikoak, Azparnen aldekoak. Eta mugak, pixkat gerturatzen ditugun, edo posible aldi bat desauztatzen ditugun. Azpeitik eta Azparne anaikidetuta daude, eta festa bat antolaude hemen, Azpeitiarra guztia gaitue, eta etorri geha itxasetaldikin emanaldi bat eskaintzea. Animazia, Azpeitiarra egitarre, etorri gaitezela baita hona, ambiente politik jartzeko, eta festa errat antolako dela horretak gore.